askoa oso gogorra izan zen, minio, nik uste du jende asko konturatu zela hori ja muga bat. Muga hori pasatzela, eh? Bai, muga hori pasaintzen eta orduan, ba, herrian egondu da ba, olatu bat bezala eta olatu hori gure gana iritsi da. Jaizkibel zerbait baldin bada, badelako elkar laguntzen duen konpainia bat, ez? Elkar begiratzen duguna eta tensio uneak bizi behar baldin baditugu ere, batez ere laguntzen gaitu hori, ez? Ondokoa ezagutzen ez dugun arren kide daukagula, elkar laguntzeko pres gaudela, eta horrekin atzokoa ikaragarria izan zen, gaur ez dut gutxiago espero zuetaz guztietaz, eta zortzian are gutxiago. Beraz, atzo amaitzen duen oiu berdinarekin, haupa zuek, gora Jaizkibel, alarde parekidea lortu arte.